Benga, hau zuengatik, Orain bai, zine egiten didazue, enauzuela inoiz utziko, ez? Hau eginta gero, lagunekin utzi daiteke? Mina abstraktua da. Buah, tias, honen agea. Badago zerbait oraindik erran ez Nik ez didazuena? dizuet, naita Barkatzen dizuet sekula nire minik antza emango. izan nahi izatea. Venga. Leiotik botako banin, zuek ere botako zinatekete, Barkatzen ezta? dizuet nekea. Zein da lagun bati eskatu alzaion promesarik txikiena? Infinitu tatua opari finfinak Genezia faseak inoiz ez ezagunak noizbait lagun minak Ikusten